Historiak erakutsi duen bezala, bizi dugun krisi eta pobretze testuinguruak fasismoaren gorakada errazten du. Abartzutzan eta gure baiaretan, Deiarrin eta Gesalatzen gertatzen ari dena, ez dago azken urteetako fasistizazio testuinguru honetatik isolatuta. Maestro Abila Fundazioaren sektak lotura estua du argi eta garbi fasistak diren erakunde eta alderdi politikoekin. Sekta horrek hamarkada bat baino gehiago darama baiaran, arretan dirik deitu gabe, eta orain arte herritar gehienek ez diete garrantzi handirik eman. Sekta ultrakatoliko honi aurre egiten ez bazaio, bere boterea hedatu eta handitu egingo du. Gure herriak oso txikiak dira eta sekta horrek 150 pertsona inguru ditu dagoeneko, eta hedatzen jarraitzen du. Ez dakigu zer egin nahi duten, baina ziurrenik eskola bat irekiko dute haien seme-alabak gainerako gazteekin harremanik ez izateko eta beraiekin praktikan jartzen duten ideologia fascista lantzeko. Handeraz eraikin publikoaren erosketa izan da edalontzia bete duen tanta. Sektak barnete gizarretik gertu dauden lurrak ere bereganatu ditu. Nahikoa dela esateko ordua da. Ez dugu gure seme-alabak ideia fascistak sustatzen dituen sekta batekin elkarbizitzerik nahi. Emakumea gizonaren menpe jartzen duena, arrazakeria, espainolismoa, euskararekiko arbuioa, klasismoa edo sexu aniztasunaren jazarpena sustatzen dituena. Abartzutzako udalak akatslarria egin du, eta egiten jarraitzen du iskanbila honen inguruan adierazpen publikorik ez duelako egin. Arazo honi alik eta leku gehienetatik heltzea beharrezkoa da, fascista hoe gure herrietara ezeronik ekartzen ez baitute. Horregatik guztiagatik, kontzientzia antifasistagatik eta gure herri txikien bizitza babestu nahia izateagatik, azaroaren 22ko manifestazio baterako deia egiten dugu. Gure baiarek, sekta ultrakatoliko eta fascista gure herrietan ez dutela nahi erakutsi behar dugu. Fasistak eroso ez sentitzeko presioa egiten jarraitu behar dugu. Ongi etorriak ez direla argi eta garbi ikus dezaten.